Tantak, Uraren Euskal Agentziaren podcast ofiziala. Ura da, gu gara. Ez dugu ezer berririk esango ura gure biziraupenerako ez ezik, ura lur planetako bizimodu orotarako ere ezinbestekoa dela esan da. Horregatik, Tantaken aurreko podcastetan planeta urdin gisa aipatu dugu. Oraingo honetan, ez dizuegu uraren erabilera arduratsuari buruz hitz egin nahi. Urtegiei funtsik gabe egotzitako uholdeen gaiari buruz baizik. Uholdeak behin eta berriz dira arazo gure lurraldeko leku askotan, baina garrantzitsua da ulertzea horien kausa ez dela urtegiak dauden arroetan urtegietako uhateak irekitzea, alderantziz baizik. Urtegien lana da urari arroan gora eustea, eta horri esker, ur askoko sasoietan bereziki, urtegian sartzen dena baino askoz gehiago eutsiz. Izan ere, uholdeek sor ditzaketen erasanak ez dira urtegiak irekitzearen ondorio, hainbat faktoreren ondorio baizik. Prezipitazioak eta bereziki hirigintza garapena uholdeek bere egiten duten eremuetan egitea. Egin kontu klima aldaketaren ondorioz, muturreko gertakari meteorologikoak intentsoagoak eta maizagoak izan nahi litezkeela. Horregatik, funtsezkoa da guztion artean, uholdeen ondorioak prebenitzeko eta arintzeko neurriak hartzea, eta urtegiak ura erregulatzeko tresna gisa erabiltzea. Datozen minutuetan, urtegia eta uholdea lotzen dituen topikoa uzten saiatuko gara. Ingurumenean dugun eragina minimizatzeko eta gure ingurune naturala eta komunitateak babesteko beste modu bat ikasteko. Aurreztu dezagun ura, murritz dezagun uholde arrisku naturalaren aurrean dugun esposizioa, eta etorkizun jasangarria lortzen lagun dezagun. Apuntatu nahi? Uraren Euskal Agentziaren Tantak podcastak aurkeztuta Flubiotopikoak. Flubio zer? Flubiotopikoak, uraren inguruko topikoak. Urari buruzko uste okerrak, alde batera utzi beharrekoak. Esan bezala, gai konplexua da urrustea, eta uholdeekin lotzen da askotan. Guztiz kontrakoa da, ordea. Ur ustutze kontrolatuak uholdeak erregulatzen eta arintzen laguntzen du. Urtegiek funtzio garrantzitsua dute uholdeek eragindako inpaktuak murrizteko. Izan ere, egiturazko neurri oso eraginkorra dira. Ur goraldiak baretu baititzateke. Ur volumen handiak biltegiratuz eta uholde orbana gutxituz. Puntako ur emariak nabarmen murrizten baitituzte ibaian behera. Euririk egiten ez duenean, ibaietatik izurtzen den ura inguruko mendien magaletatik edota lurpeko uren iturrietatik jariatzen den ura da. Izan ere, gure urtegietan biltegiratzen den ura arroan dagoen guztizko ur kopuruaren zati txiki bat baino ez da. Euskadin, Zadorra arroko Uribarri Ganboako urtegi sistema eta Urumeako Añarbekoa dira ur goraldiei aurre egiteko eta prezipitazio handiko garaietan ur goraldiak baretzeko ahalmen esanguratsua duten bi urtegi sistemak. Alegia, horien diseinuak aukera ematen du uhateak maniobratzeko. Hau da, ibaia kargatuta doanean emari esanguratsuei eutsi ahal izateko eta ibaian behera egoera baretzen denean berriro askatzeko. Urtegi guztiek ez dute gaitasun hori ordea. Erkidegoko gainerako urtegien diseinuek ez dute uzten ur goraldietan emari esanguratsuei eusten, ibaian beherako uholde orbana murrizteko. Zadorrak ibaiak Araban barrena egiten duen ibilbidearen kasuan, adibidez, arroan biltzen diren eta Gasteizko Abetxukotik jaisten eta isurtzen diren uren 162 soilik erregulatzen dituzte urtegiek. 100 hori, 154 jaisten da ibaian bera, Langraiz parean, erregulatu gabeko eremu gehiagoko urak biltzen baitira. Ulergarria da uholdeen eraginpean dauden eremuetan bizi diren pertsonek ur ustutzeari buruzko beldurra atabikoak izatea. Baina errealitatea dena da.
Eta ustearen kontra, uholdeak ez dira urtegiak irekitzearen ondorioz. Izan ere, urtegiek uholde errepikarien maiztasuna eta larritasuna murrizten dute. Ikus dezagun nola. Eurijasek indarra hartzen dutenean, ia sartzen den ur guztia hartzeko gaitasuna du urtegiak hasieran. Hasierako une horietan ezin da maniobrarik egin, normalean. Ur lamina ez baita iritsi uhateak dauden kotara. Ura kota horretara iristen denean eta iragarpen meteorologikoek eurijasa handiak iragartzen dituztenean ekiten zaio maniobrari. Tartean diren administrazioek hurrengo ordu edo egunetan etor daitezkeen euriak laminatzeko gaitasuna mantentzen jarraitzeko beharrezkoa den ur kantitatea hustutzea erabakitzen dute itun bidez. Eguraldiaren iragarpenaren, ibaian beherako egoeraren arabera edo erregistratutako eurimailen argitan hartzen da erabakia. Urtegiko ura ahalik eta modu mailakatuenean isurtzea erabakitzen da, babesa edo hurrengo euriteen laminatzeko gaitasuna sortzearen eta euriteen une gorenetan urtegiak askatzen duen emaria ahalik eta gehien murriztearen arteko oreka etengabean. Hau da, urtegiak beti izan behar du maniobra tarte bat eurijasa berriei eusteko. Eurijasa handiak daudenean ahalik eta ur gutxien botaz eta ibaian behera askatze hori azkartuz egoerak horretarako aukera ematen duenean. Gogoan izan behar da eurijasak indarra hartzen dutenean askatzen dena baino askoz ur gehiago sartzen dela urtegian. Horregatik, euriteak bere gorenean direnean, naiz eta ura askatu, urtegiek betetze maila handitzen jarraitzen dute. Beraz, azkar jaitsarazi behar da maila, euriteek atxeden pixka bat ematen dutenean. Beste modu batera esan da. Bat, ura pilatuta, ura atxikita, eurijasek sortzen dituzten ur goraldiak minimizatzen dira. 2. Ura atxikitzen jarraitzeko, hustu egiten da. Erabat betetzea saihestuz, euri gehiago etor daitekeelakoan. 3. Euriteak handiak direnean, ur goraldian, askatzen dutena baino askoz ur gehiago biltzen dute urtegiek. 4. Euria maitzen denean eta arroaren gainontzeko zatiek urekarpena murrizten dutenean, handiagoa izaten da ur ustea, urtegiko betetze maila, segurtasun maila egokira jaitsarazteko. Labur bilduz, ur ustutzea tresna garrantzitsua da arroetako uholdeak kontrolatzeko eta arintzeko, hornitzeko erabiliko dugun ura biltzeko, elektrizitatea sortzeko, edo ur goraldiak laminatzeko eta gehiegizko uneak pasatakoan askatzeko egiten dira urtegiak. Hala, ibaien emaria erregulatzen lagundu eta ur goraldia ohiko ibilgua zaratago edatzea eta uholdea eragitea saihesten dute. Ez dezagun urtegien ur ustutze hori gaitzetsi. Beharrezko neurria baita, uraren kudeak eta egokia bermatzeko eta pertsonak babesteko. Euskal hidronimia, kulturaren eta uraren arteko harremana, Euskadiko ur bideskak, bertako pertsonaiak, topikoak, hori guztia eta askoz gehiago, uraren tantak podcastaren hurrengo ataletan. Jarrai ezaguzu gure uragentzia.euskadi.eus webguneko podcast atalean.